ikusten dut eztabaida hori ere mai gainean jarri behar dela, ez? Eta eztabaida hori egin behar dela ni askotan etortzen naizenean egoitza zentralera eta hori, pues langile askok eta ez espreski abertzale ezkertiarrak, denetarik etortzen dira oso kezkatuak, audientzia oso bajoak direlako eta bueno, askotan eduki du aukera hitz egiteko, ez? Eta bueno, ni beti planteatu diet, ez? Afera da zudakazula hemen sekulako tresna, baina norabiderik gabekoa. Eta orduan, etxe hau jaio zen proiektu nazional baten perspektiban. Hori galtzen baldin baduzu, ba azkenean galtzen duzu dena. Eta orain, nik aipatzen niena oso gauza simplea zen. Eta noiz egingo dugu diagnostiko bat eta beri buruz. Badakit gainera askotan termino ekonomikoetan plantatzen dela beti, ez? Eta xarean eta auta beste. Hau etzen jaio Telezinkorekin konpetitzeko. Guk badakagu dakagun herria txikia da. Horrek baditu gauza honak eta gauza txarrak. Baina egin behar dugu eztabaida hori herri perspektibatik eta funtsean bermatu langileak parte hartzen dutela proiektu horretan, ez? Eta nik uste dut aukera ditugula egiteko telebista oso txukun bat herri honen zerbitzura eta horretara dedikatu behar gabela ere bai. Nik uste baina badauela be mentalitate problema bat eta ez dela bakarrik. ETB da igual horren erakusgarri. Uste dut dagoela apur bat ausarria falta. Jente ez da ausartzen gauza beti ez, konservadorio mentalidades, ez bada ez bada nahu ez, gero ez, eta kopizio beti, eta komple jaute ez, ba kopizio daigun, kopizio merke bat, eitzen danetik, eta ez atrebitzen eitzen gauza, eta gero zu destroyerra, gero zu zer deko zu galtzeko, ez. Horretan bitu oso politio da irakurteko, hau badau segurako neska bat izena goia adeko abizena eta dau bebezen daulanien. Bai. Eta oso interesanti da egiten daben reflexioe eta puntuetako bat oize da. Izen diozu ausarta, berritzaile ez, eta ez duzu bilurrik eukin behar, zer dugu zu galtzeko da ganera, ez? Bai. Eta gero aparte diru publiko erabiltzen duzunez, balik eta etekinik onena, ba, egizu galduriko gatazka badala kopia merke bat egitea, pasteguen gozu eta gazteko zu diru alperrik eta izuk ezeitu ikusiko. Orduan ba, erabili, dino, hemen usto sormena badauela hemen Euskal Herri zian, eta edo zein programazio kultural edo behitzen bozu, dago jenti hemen lan egiten da, bueno, arlo guztiotan badau jenti imaginazioaz, beren lanbidi esetzen da benaz, eilek ezela mila gauza barri eta erakargarri, eta usto horre salbako dola, eta hori talentu duen jenti horri emizako lekuak. Hori da, hori da. Horretako usarte izen bida eta zabala. Ba, eta gero, adibidez, kultur mailan eta hori, ireki behar da ETB, kultur sortzailei. Eta herri honetan badira antzerki talde mordo bat, badira margolariak, badira intelektuala, badira denetarik dago, baina ez dakate reflejorik ete ben, ez? Eta zoritxarrez, hor badago lehia bat komertziala dena, baina gu lehia komertzialean euskaldunok hainbat arlotan ezin dugu kompetentziarik egin komunikabidea handiekin eta bar, guk hori gertatzen zaigu ere alor ekonomikoan ikuste dut, ez? Eta guk zerbait gehitu eman behar diogu jendeari. Eta da kalitatea, eta da hemengoa dela produktua, eta da hemengo jendeak egindakoa, eta horrek ere enplegua sortzen dula. Nik uste dut euskaldunak horretarako sekulako aukera daukagula, baina zu proiektua galtzen duzunean, eta ez dakazunean norabide, ero helburu bat, eta norabidea erdian gelditzen zera, eta orduan dena galtzen duzu. Eta ze gelditzen zaizu? Ba, xarea. Eta xarea jeisten denean zailtzen du, ezarrez. Bueno, ezarrez ez, batzurentzak gelditzen dira informatiboak. Eta informatiboak, ba, bueno, emaitza elektoraletako eta gauza batzutako balio dute. Baina guk ez genuen hortarako telebista bat aldarrikatu, eta hori da momentuzko daukagun kezkaz.